Zu familia medikoa zara? Bai. Orain ez zaude lanean? Orain bajan dago. Noiztik? Duela aste bat, ja ezakit. Aste, 10 egun edo. Bai, ja etxeko egoera kapurtxu bat gainezka egin dit, eta iruditzen zitzaidan nire lekua etxen egotea zala. Eta ez lanean. Bikote gaztea zarete. Eta Hori uste dut. gaixotasuna sartzen da zuen bizitzan, eta egun batetik bestera bihurtzen zara bikotekidean zaintzaile. Bueno, ez da izan egun batetik bestera, baina apurka izan da. 2 urteetan izan da. Nik orain arte ez neukan zaintzaile sentsazioa. Ez zeuden paper horretan. Ez lako beharrik, baina egia da azkeneko 2 hilabetetan, 3 hilabetetan bai ikusi dudala gehiago nire zaintzaile papel hori. Eta zer suposatzen du? Paper horretan sartzeak? Zai kostatzen ez, ni oso gustora nago nairekin. Eta hori da egin dezakedan gauza bakarra. Lagundu, ez? Gogoratzen duzu, diagnostikoa iritsi zen unea? Bai. Gogorra izan zen, nik badakidalako zer dan. Oso gogorra izan zen. Izatez lagun bati esaten nion, hau da niri, mailaren bestaldean, mediko moduan, mailaren bestaldean nik askotan ikusten dizutut gaixotasunak. Eta ohituta nago gaixotasunarekin lan egiten, baina inoiz mailaren alde honetan. Eta niretzako oso gogorra izan zen hori. Ez nuen sinisten. Iruditzen zitzai, gaur egun orain askotan esatzen naiz, eta ezin du sinistu. Oso, palo bat. Ez dago itxik, azaltzeko. Eta Unaik deskribatzen duen onarpen prozesua, zuk ere pasatu behar izan duzu? Nik uste hasieratik oso argi neukala zer zan. Nik uste palo izan zala, nik uste hasieratik izatez nire sentsazioa zan hasieran nik esan nionean Adelara joan behar nintzela, Adelan esan zidatelako Adelan psikologoa zegoela, eta nik iraian esan nion, Unai ni non baitera joan behar naiz. Nik uste ja hor, ni banekien zer itxango zan hau. Ez nekien ze abiaduran, baina banekien gainean etorri behar zitzaiguna. Orduan ni momentu horretan ja laguntza eskatzera joan nintzen. Zer uste duzu ematen dizuela indarra bai zuri eta Unairi eta familia osoari? Nik uste hori dela, familia eta lagunak. Niretzak hori izan da pasada bat. Ikustea zer jendea dekogun inguruan. Izan da, ez dekot nola eskertu. Seme alabei kontatzerako orduan, zu izan zinen azalpenak eman zituena? Zer ginen biok, saloian, eta Unai txaiatu zan hitz egiten, baina ezin zuen emozionatu zan asko. Eta orduan kontatu nien. Esan nien, azkenean, nola asaltzen diozu ume bati... Ze hitzekin? Umeak hartzen dabe nahi dutena. Eta orduan, aita gaixotasun bat deko, eta orduan hori, saltzen ez, giharrak joango zirela gelditzen apurka-apurka, eta gero eta laguntza gehiago beharko zuela. Askoz gehiago bezez genuen kontatu. Gero eurek du asko, gehien bat nagusiak ikusten dagoela gauzak argiago. Txikiak oraindik, etorkizunera ez dau begiratzen, berantzat etorkizuna bihar da datorren astea. Nola ikusten dituzu behaiek? Nagusia konstienteagoa da, eta nik usten hasten zaila dana, nera betasunean dago, eta aita gaizki ikusten dau, lagundu nahi dau, eta batzutan ezin dau, eta badeko bere momentuak. Eta txikia batzutan izaten ditu momentuak, gehien bat gauetan. Zaio gustatzen, aitarekin ezin dauela jolastoren futbolera, aitarekin pentsatzen dago asko ze gauzak ezin dituen aitarekin egin. Eta horri saiatu behar gara bueltak emoten. Pentsatu behar dugu ze gauzak egin ditzakezun aitarekin. Ezin duguna, ezin da egin. Egia da faina bat da, ez dizut tokatuko. Baina zer egin dezakegu. Hori da egin behar duguna.